Kaixo, Sergio, zer moduz? Apa, oso ondo. Ondo? Oso ondo. Bagoaz barrura, orduan? Azteko, nor da Sergio Tato? Bueno, ni Okondoko alkatea naiz, eta Okondo Aurreraren alkategaia naiz. 54 urte ditut, eta abukatua naiz. Eta, bueno, aukeratu dut leku hau, parke hau berritu zuen ANPAk, eskolako elkarteak, eta berritu zuen oso lan baten bidez. Foru Aldundietako laguntza batekin eta Okondo udalak ere laguntza eman zuen. Zergatik aukeratu dut leku hau eta auzolana eta Okondo Aurreraren mezua batera doaz. Uste dugu guztion artean egin behar dugula gure etorkizuna. Zeintzuk dira Okondo Aurreraren egitasmo nagusiak bere udal programan? Gure ideia nagusia da nahi dugu jendea parte hartzen duela. Eta gure ustez hori da ideia nagusia. Beste aldetik ere nahi dugu hirigintza plana ateratzea, gazteen etxebizitzako konponbide bat arazoari emateko, luzaro industriala herriari emateko ere, enpresa berri sortzeko eta daudenak handitzeko, posibilitatea emateko, eta baserrietako arazoei ere konponbide bat emateko eta zatiketa posibilitatea emateko. Beste aldetik, kiroldegi ere berritu nahi dugu, polikiroldegia, eta beste aldetik basoko plana ere jarraitu nahi dugu, aldetaraino errepidea berritu ere nahi dugu. Badaukagu laguntza emandako Foru Aldundiak eta bakarrik falta dira lanak. Beste aldetik, idea nagusia Okondo jasangarria egin nahi dugu, eta euskara ikuspuntutik eta berdintasun ikuspuntutik ere. Guk uste dugu pertsonengan pentsatu behar dugula. Euskararen aldetik zein da Okondo Aurreraren lan ildoa? Guretzat oso importantea da euskaraz eta euskararen plangintzarekin jarraitu nahi dugu, eta bultzatu ere beken politika bultzatu nahi dugu. Eta nahi dugu euskara Okondon errealitate bat izatea eta kaleetan ere entzuten dela. Komertzioekin lan behar dugu eta tabernekin ere lan behar dugu. Eta gure idea da hori, euskaraz bizi. Azkenik, zergatik bozkatu behar dute Okondoarrek Okondo Aurreraren zerrenda? Guk uste dugu aukera honena garela, alde batetik, 4 azken urte hauek baieztatu dute, eta lana egindako baieztatu du, eta uste dugu planteamendu lokala honena dela, uste dugu aginduak Okondotik irten behar direla, eta uste dugu planteamendu lokala honena dela.